Itzak egarri dira, ikusten eta hunkitzen ez den gorputza, eta nahi lukete. Itxaro Borda, Euskal idazle oparoenetakoa berriki. Euskaltzain oso izendatua izan da, eta larun bat goizuntan, sartze itzaldia eginen du. Baionako erriko etxean izanen da, ondoan familia eta lagunak izanen dituelarik. Oksitanoak, frantsesistunak, euskaldunak, bizkaitarrak, denak hori izanen da, babel bat bezala. Bai, egun handia izanen da, eta enemintzaldian, neurri batean ene ibilbidea mende erdikoa orain kasik, idazle gisako ibilbide hori aipatuko dut. Ibilbidea nolaz ez dutan bakarrik egin eta euskara ez den nire hizkuntza bakarrik nitasun kolektibo batean goraipatuko dut ibilbide hori. La momentu handia izanen da, hunkigarria eta espero dut ahalik hobekien pasatzea. Eta begiak sutan. Eta begiak sutan. Itxaro Borda Sarriton idazlea, orain Euskararen Akademiaren kide, Euskaltzain osoa, sartze itzaldia larun bat goizuntan, egun hauetan ere idazten ari da, antzi gabe, heldu den urtean ere, Baionako besteri buruzko literatura lehiaketaren epaimai burua izanen dela Euskarazko sailan, Itxaro Borda beti aintzina. Mihiak sutan zintzurak emokatzen dituzte.